Gaurkoan, funtzioen gorakortasuna eta berakortasuna aztertuko ditugu. Lehenik bi kontzeptu horiek definituko ditugu. Funtzioa edo bere zati bat gorakorra da, I aldagaia handitzen denean, I aldagaia ere handitzen bada. Bestetik, funtzioa edo bere zati bat berakorra da, I aldagaia handitzen denean, I aldagaia txikitzen bada. Azter dezagun f funtzioa gorakorra eta berakorra non den. Horretarako, isa aldagai askearen balio txikienetatik hasiko gara. -9tik -8ra isa aldagaia handitzen dijoa. Era berean, I aldagaia ere handitzen dijoa. Beraz, tarte honetan, funtzioa gorakorra da. Eta horrela irudikatuko dugu. -8tik aurrera aldiz, isa handitzen dijoan enean, Iren balioa txikituz doa. -5 ingurura iritsi arte. Beraz, tarte honetan, funtzioa berakorra da. -5tik aurrera, isa handitzen dijoan bitartean, I ere handitzen dijoa. Beraz, -5tik aurrera, funtzioa gorakorra da. -2tik aurrera aldiz, berakorra bihurtzen da. 0 punturaino iritsi arte. Ondoren, isa handitzen dijoan enean, I ere handitzen dijoa. Beraz, gorakorra bihurtzen da. 1,5 ingurura arte. Tarte honetan funtzioa ez dago definituta. Beraz, ez dago ez berakortasun, ez gorakortasun tarterik. 2tik aurrera aldiz, funtzioa berakorra bihurtzen da. 5 puntura iritsi arte. Jarraian, tarte horiek guztiak hizkera matematikoa erabiliz idatziko ditugu. Baina horretarako, puntu jakin hauen koordenatu zehatzak behar ditugu. Eta hauek dira. Ze tartetan izango da funtzioa gorakorra? -9tik hasita, -7,88 arte. Baina horretaz gain, -4,91tik hasita, -2,03 arte. Eta azkenik, hemen beste tarte badaukagu. 0tik hasita, 1,5era. 0tik hasita, 1,5era. Noiz izango da funtzioa berakorra? Berakorra 3 tartetan izango da. Tarte horiek honakoa dira. -7,88tik, -4,91ra, -2,03tik, zerora arte. Eta azkenik, 2tik 5era. Orain zuen kontura, ondorengo ariketa. Zeintzu dira f funtzioaren gorakortasun eta berakortasun tarteak?